Gautegi Zarteagako 2021eko udal egutegirako argazkiak aukeratzeko lehiaketa martxan da. Edozein pertsonak har dezake parte lehiaketan beti ere oinarri guztiak onartzen badira. Argazkiak Gautegi Zarteagan egindakoak izan behar dira. Gaia artia da, hau da, Gautegi Zarteagako udalerriko paisaiak, kirola, baserriak, artea, eraikinak. Antolatzaileek erabakiko dute argazkiak onartzen diren edo ez, gutxieneko kalitate teknikoa duten ala ez aztertu ondoren. Parte hartzaile bakoitzak 3 argazki bidali ahal izango ditu gehienez ere. Posta elektronikoz bidali ditzakete udala.gautegiz@bizkaia.org helbidera edo ohiko posta bidez nahiago izanez gero zuzenean udaletxean aurkeztu ditzakete. Argazkiak formatu elektronikoz edo paperez bidali daitezke. Ezingo dira aurkeztu aurretiaz aldizkari, egunkari, zein liburu batean argitaratu diren argazkiak, paperezkoak zein internet bidez irakurtzen direnak. Gainera, argazkietan pertsonak identifikatu badaitezke, argazkien egileak horien onespena beharko du. Argazkiak 2020ko azaroaren 30ko 12 arte onartuko dira. 12 argazki finalista aukeratuko dira, Gautegi Zarteagako udaleko 2021eko egutegia prestatzeko, horietako bakoitza egutegiko hilabete batean ager dadin. Argazki irabazleek lehiaketarekin zerikusia duen oparia jasoko dute, gainera jasotako argazkien erakusketa bat izango da eta 2021eko egutegian agertuko dira. Egutegiaren aurkezpena abenduaren 18an izango da.